Hola, zuek, zer moduz, bueno, astelenon, atzeban ezer grabau, ikusiko zinuten azkenengo bideoan, igandean ez dagoela ezer, pues porque igandean ez neguan bizirik. Bueno, hemen nago gidoi batzuk itxen eta gauza batzuk itxen, eta gaur zipen eguna zorionek zip, gero goia sekustera hola Salvador, así que super posi. Ani zure gogoz berriz, buelta baterakoan, sentituz momentu oro nola, zure usaian igandeko doan, eskuak poltsiko eta zure zaporea hauan, Hola, zuek, zer moduz, gabon. Bueno, nahi txera review kontzertuana. Asko gustau jat, baina ez jatena gustau, da amaio entzoki dagoela oran. Osa, berkatu, zela dago aldapan. Osa, isa jauzi jat, poltzia bi aldiz, txamarria, ura jauzinen jat eta zegoan dan elteran eta berak hartu doz da. Un circo. Zuek, egunon, zer moduz. Bueno, pasadot, gau nahiko txoar bat, gauza batzu bueltak emat. Baina, ja, bueno, ya nos hemos puesto en marcha. Hemen dauzkatu azerritxar jantzixok, bueno, bat ja jaso gindot, porque aquí dut hori zotela jantzibia, jantzibetela urterokuan, pero es que da, hain politxa. Hace frío, ¿eh? Ya sé, ama, estoy grabando. Vale, zuek, jantzitxut azpiko kapak. Leotarduak, larruzak, azpitik tximaztirante bat, que no pegan para nada, pero bueno, eta termiko bat. Oingo ya zurrengo kapekin, ere ustez blusia gradia super gaizki, pero vamos a ver. Vale, zuek, nola, ui, txamarriak, que feo. Vale, nola, ez dan, hasiera baten jantzibian eman blusia, dago, super arrugauta. Nos da igual, nos da igual. Hola, hola zuek, aquí Bedelkartzo. Ti, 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 ti. Kontatzen eguena, que honik ikusten duzu lan, eitzes, menuaz pintas. Bueno, hay que confiar en el proceso. Balima dukuzuek korpinua, porque ez da txalekoa, zeia bronke bota dozte. Doia, azpiko gonia. Alkondaria, bueno, barrutik jantzen duzuena. Gero doia, gonia, gero txalekua, korpinua barkatu, eta gero mantala, vale, ekipo? Amenduak hogeta lau gaur. Danok super guapa eta guapo, jantzita. Xabiz ez dago jantzita, que konsten akta. Xabiz de zer edan mesatxo. Jantzin bihazan, baina... Vale, ingo outfit review. Bueno, lehen neukan beste baserritxar jantzi bat, baina, bueno, txiki geratu jaten eta oin berrixa erosina, baina oindala urte batzuk eta ikusi. Bueno, ni Xabi naiz eta daukat astian ziar lanera juteko outfita. Ez da guazik. Divino. Motza eta nahikoa. Botak. Bueno, eta nik daukat traje berrixa. Bortzirietakoa, lesakakoa. Bueno, nire outfita da estrella bat, nire amakindako jantzixa, gaur jantzidot hau, urterokua, reversiblia da, pero bueno, es lo que hay, gaur hau. Eta hori, presuak. Zaira gertuan zuek! Hola, zuek! Hau da, Ana, honena, segaitxuko zuia mantala. Zer mantal. Bagarrelako sozidadian txistorra batzuk eta itxen. Ai, ama, jatera. Mantala jarriako bestela zikin duen biagata, ez da plana. Ez da plana. Hemen honek be gure followersak, aldo zua agurtu. Ardo gorri naparra? Basua, bai. Gorri naparra basua. Hola, zuek! Caminito de Jerez, si me ves, no barcatoñetan, no chapadriques.
Topaudu Marille. Eta Hola, zuek! Ze moduz ondok eta laua, ondo galdu duzue. Super ondo. Biarko bazkaixa. Gaur, juergitaz, mirenekin ez dakigu inoiz, en plan, Andrea bat. Juergita edo juergon. Hola zuek, ze moduz. Bueno, nator kontatzera gauzitak. Atzo pasau zen, atzo nintzen derresaka maxima. Tian etxen bezkaldu ginen, danok ero ginen binguan jolasten, eta hori, bueno, espero dut, olintzerute Mari Domingi, superondo porta bizana zuekin, jiji, jaja, betikua, ez? Pues muy bien. Bueno, pasazien bi gauza hogeita lauan, bueno, bat pasaz hogeita lauan, eta beste bat gaur. Hogeita lauan pasaz zen aztan, klaro, nire lehenko zina alix, ja, jarri dutza txupetiak, pues, olintzero jarrobolan jarri zotan. Eta zukan txupete bat, hogeita lau gabian, pues, berak erabili zebana, baina gero ja jarri biazotzen bai edo bai. Trate hortara aldu ginen, eta ni juergara juna horretik esan inoetan, alixo, emango zu txupetia neri, eta nik emango jatu olintzero, eta esan, ez, txupetia ez, emango zut hau. Eta txupetia imantzatzeko ba, eta orduan gorde inbiet, kriston lezin joa izostan. Eta ez dakizuek erriza, pasau zan nire nengo zinean lagun bat lehiopetik, eta karo ezagutzen ditu miak, evidentemente. Eta zabaldu genuen lehioa egon genuen berakin berbetan, eta esan notzan, behitu alixo lentzero dago, eta jo zu txupetia. Eta hartu zen txupetia eta lehioti bera bota zotzan. Kerriza, gero bera, ai, nire txupetia. Baina, bueno. Eta beste gauzia da, behitu. Que bonito. Eta ez hori bakarrik. Hau dana. Eta ze da hau dana? Bueno, tortxuko jende marabillosuak nahi izan da nerekin kolaboro. Eta behaldu dozta kamisetak, jertze bat, gorro bat, poltza bat, taza, osea. Ze da. Osea, eski ze da. Gainera, hau, pila bat guztau gat, porque da rollo vintage. Eta jertzia gonintzera punto erosteka, así que izan da, como, wow. Ni badozu ikusi, ekiko duzue Instan edo TikToken, ez daket, bideo bat erakusten arropak. Zuek behitu que guai! Hankapalotan doiaz, ¿Cómo que un robado? A mí no me vas a ganar más, no me... Que es para YouTube, hombre. Usi, Alixe, pegatina, ba? Baina dana, Hola. Muy bien, ¿una por aquí? Ah, bai. Wow. Vale, zuek dia, goizeko zazpirak amar gutxi. Atzo guztu jaten lokartzia milioiak. Goiaz podcasta grabatzera. Eta bakarri gare maiderretani. Normalian egoten ga, bueno, azken aurreko azkenengo programan egon ginen 5 pertsona. Lanian, osea, ez islari bezala. Enviou, beste 3 lan, yo no sé cómo lo vamos a hacer. Mi pequeña gran locura, Celia Castelek esango esan bezala, bai izan da bastante locura, Kamera berri bat erosi dut. Los órganos. Da Digi Osmo Pocket 3. Bueno, eta da, marabila hau. Holan, eske hau da. Bale, hau da karkasia, kendu itxen jakola. Holan. Eta hau da kamaria, bueno, dauka pegatinia hemen. Nola doien kamaria, behitu. Eta piztu itxen da. Eske, ikusiko zuen, osea, jarraitzen dau, English no. Bueno, konfigura hon biot, Baina jarraitu itxen dutzu, tipo, honek, eta dauka kriston estabilizadore ona, honekin mobitzen duzu. Eske, lo más. Zuek, lehenengo aldiz dago grabatzen, ez kamara bat xakin. Aio, eske nago supermotie. Eske ikusi, nik jola.
Gauzat que me raya un poco da, mikroa ez dakit nola jartzen dara. Osea, beste mikroik aldotera bili kamera honetan. No sé, tengo dudas. Voy a investigar. Egunon zuek, ze moduz. Bueno, azten duguna bizkat, gaur da tortxu eta ez nago motiu normalien, ez natzen naiz, rollo, zuek gaur da tortxu, no sé qué, urduri. Gaur jakien naiz eta lo único en lo que estaba pensando da, en plan, se gantzautan agon, se está recomendaukaten, y que pereza me da. Bueltia emango jat, evidentemente, bueltia emango jat. Eta, nagoa ga super ondo, hartuko txoz estarrirako eta olakuak. Bueno, zuek, heldu gatortxura, eta hartu dut pultzerak, bai hartu dut prentxakua eta nago maiderren zain. Ibaia dago hemen kargatzen asuntuak, baina nik ez du kargau behar. Zer, nik jarri dut eskudirua, orduan, pues, neixot kargau makina. Guazen ikustera, a ber, que ambiente. Bueno, eukido guarazo, que es que mira que se me va a ir, es que da... Es que behitu, begiratu hortik. Lortu dugu jagartzia mikrua beste behin behar zuekin, baina bueno, voy a esgerratzen a mikrofonegoa. Zuek, beti agertzen da, es que me persigue. Bueno, zuek, bukatu dugu ja, bideoa, kristona zaitzen dau. Kristona, baina otro nivel, O sea, hartu dut ibuprofeno bat ja, por si acaso, Es que me voy a morir. Bueno, Mai, hau da zuretako mezu bat, behitu zen egin ahon. Amnistia osoa, presoa, kalera! Amnistia osoa! Presoa, kalera! Amnistia osoa! Presoa, kalera! Zuek, ekitaldixa hemen ikusten. Denon artean bultza egin ostean, lortu baitugu dispertsioari amaiera eman. Euskal preso eta iesladeen eskubideak eta hien zigile txikienak. Baina gae! Etxean behar ditugu. Bada garaia, askatasuna, justizia eta bakean nahi dugulako pertsonentzat, herrientzat eta munduarentzat. Baina gae! Horregatik behar ditugu gurekin eta bihotzez, buruz eta ez duz aldarrikatuko dugu, baina gae! Laguno, azken autortzurrek da hau, autortzurrek hemen atarrarian eta ustailan laguntza. Euskal preso! Amarrak eta hogei, gare, afaltzeko iara. Afalduko.